Zenbaki errealak. Tutorial honetan, zenbaki errealen multzoa ikusiko dugu, bai? Ze zenbakik osatzen duten ikusiko dugu, eta aldi berean, zenbaki errealen baitan egin ditzazkegun azpimultzoak ere ikusiko ditugu. Hau da, nola sailkatzen diren ikusiko dugu. Bale, zenbaki errealak R letraren bitartez izendatzen dira, bai? Eta bere baitan, hainbat zenbaki azpimultzo dauzkagu. Adibidez, zenbaki arruntak. Zenbaki arruntak N letrarekin izendatzen genituen, edo ditugu, eta badakigu zenbaki arruntak direla zeroa eta zenbaki positiboak. Hau da, zenbatzeko erabiltzen ditugunak. Beste multzo bat handiagoa zenbaki osoena litzateke. Zenbaki osoak Z letraren bitartez adierazten ditugu. Eta bere baitan, zenbaki arruntak eta hauen aurkakoak edukiko genituzke. Hau da, zenbaki negatiboak gehituta. Beste multzo handiagoa oraindik arrazionalena litzateke. Zenbaki arrazionalak Q letraren bitartez adierazten ditugu. Bale, hauek dira zatiki bezala adieraz daitezkenak. Hau da, honelako forma bat edukiko luketenak, bai? A zenbaki bat, zati, B beste zenbaki bat, bai? Badakigu, goikoari deitzen geniola zenbakitzailea eta bekori izendatzailea. Bale, adibidez, 5 zenbaki arrazional bat izango litzateke, bai? Eta konturatzen bazarete, zenbaki oso guztiak eta arrunt guztiak ere zatiki moduan adieraz daitezke. Adibidez, 3 zenbakia, bai, izendatzailean bat jarrita, zenbaki bera adierazten dute, bai, beraz, arrazionalen barruan, arruntak eta osoak ere egongo lirateke. Eta, gogoratzeko ere, hamartar zehatzak, hamartar periodiko puruak eta hamartar periodiko nahasiak ere, zatiki bezala adierazitezkeen, beraz ere, arrazionalen barruan egongo lirateke. Gogoratzen dizuet, hamartar zehatz bat adibidez izango litzatekela 15,43. Eta hau, zatiki moduan adierazteko egiten genuena da, zenbakia komari gabe, zenbaki osoa jartzen dugu goian, zati bateko bat eta dauzkagun hamartar kopuru adina 0. Kasu honetan, 2 hamartar ditugunez, 2, 0. Bai, honela bihurtzen genuen hamartar zehatz bat zatikira. Hamartar periodiko puruak ziren, hamartar guztiak periodoaren azpian dauzkatenak. Kasu honetan, 9,2 periodo dauden hamartar guztiak periodoaren azpian daude. Bai? Eta hauek, zatiki bezala adierazteko egiten genuena zen, zenbaki osoa komari gabe, idatzi goian, ken, periodoaren aurretik dauden zenbaki guztiak, kasu honetan 9 bakarrik, zati, periodoaren azpian dagoen hamartar bakoitzeko 9 bat. Bai? Eta hau eraginda, 93 izango litzateke. Hamartar periodiko nahasiak, adibidez, 9,93 txapela, bai, 23 periodoaren azpian dago, baina badaukagu beste hamartar bat ez dagoena periodoaren azpian, horregatik periodiko nahasia litzateke. Eta hauek, zatiki bezala adierazteko egiten genuena zen, zenbaki osoa jarri komari gabe, bai, goian, ken periodoren aurretik dauden zenbaki guztiak, kasu honetan 94, zati, orain, periodoren azpian dagoen zenbaki bakoitzeko 9 bat, kasu honetan, 2 zenbaki dauden periodoren azpian, 2 9. Eta gero, periodoaren azpian ez dagoen hamartar bakoitzeko, kasu honetan, 4 bakarrik daukagunez, 0 bat. Bai? Bale. Bestaldetik, honela geratuko litzateke egin da, bai? Eta bestaldetik, irrazionalak edukiko genituzke, bai? I letraren bitartez adierazten dira irrazionalak, eta zeintzu dira? Gainontzekoak, hau da, ezin direnak zatiki moduan adierazi. Hau da, infinitu hamartar ez periodiko dituztenak. Adibidez, 3,5, 4, 3, 2, 1 eta bar, bai, hau, infinitu hamartar ditu ez periodiko, beraz, irrazionala litzateke. Edo, errobi, bai, errobi, eraginda, infinitu hamartar ateratzen zaizkigu. Beraz, edozein erro, zehatza ez den edozein erro, irrazionala izango litzateke. Beste zenbaki berezi bat, pi zenbakia izango litzateke adibidez, irrazionala, bai? 3,14 eta jarraitzen du aurrera, bai? Edota fi, hau da, urrezko zenbakia, honek propietate berezi batzu ditu, eta bueno, ikusiko dugu
klasean, bai? Edota Eulerren zenbakia, bai? Hau ere, erabiliko dugu aurrerago. Bueno, orduan, laburbilduz, zenbaki errealak, bai? Arrazionalak gehi irrazionalak osatzen dituzte, bai? Eta arrazionalen barruan, hau da, zatiki bezala diraz daitezkenak, bere baitan daudela osoak eta arruntak, eta amartar zehatz periodiko eta puruak, bai? Osea, zehatz periodiko puruak eta periodiko naziak, eta gero, irrazionalak, hori direla, zatiki bezala ezin direnak adierazi, eta infinitu amartar dauzkatenak, bai? Eta ditugun, berezi hauek, bai? Bale. Beno, esan beharra dago, hauek ez direla zenbaki multzo guztiak. Hauek baino multzo handiagoak ere, direla, konplexuak adibidez, bai? Baina lasai, hauek beste batean aztertuko ditugu. Bale, orain ariketatxo batzuk. Kokatu ondoko zenbakiak dagokien zenbaki multzorik txikienean. Adibidez, -2 berbi eraginda 4 litzateke, eta 4 badakigu zenbaki arrunt bat litzatekela, n multzokoa. Beste bat, B honek esaten digu -25 bosten. Hau ere, simplifikatu daiteke -25 zati bost, -5. Badakigu zenbaki negatibo hau, komarik gabe, bai, amartarri gabe, zenbaki osoen multzokoa litzatekela, hau da, zeta multzokoa. Beste bat, 3 ber -2. Berretzailea negatiboa genuenean, 3ari buelta ematen genion, hau da, bat zati 3, eta ja, berretzailea positiboan jarri genezake. Eta berreketa hori eraginda, 9 bat litzateke. Beraz, badakigu zatiki hau, zenbaki arrazionalen multzokoa dela, Q multzokoa. Bale, beste bat. Erro 16 zati 25. Erro 16 lau da, eta erro 25 bost. Beraz, 4 bosten litzateke hau ere zatiki bat, beraz, zenbaki arrazionalen multzokoa, Q. Beste bat. 2,3 zati 5,1. Zatiki honetan, goian, mugitu eskero leku bat eskumara eta behan ere bai, zatiki ez daldatzen, beraz, 23 berrogeta maikaren, hau zatiki hau, ere, zatiki bat denez, arrazionalen multzoko izango litzateke, beraz, Q. F. Bale, erro zazpi, zati bi. Kasu honetan, erro zazpi ez da erro zehatz bat, bai, beraz, zati bi eginda, ere, ez da izango zehatza, eta infinitu amartar ditu, beraz, irrazionalen multzokoa izango litzateke. Beste hau zen, -2, iru lau, eta abar. Ikusten dugun bezala, periodiko bat da, bai, 3 lau, denbora guztian errepikatzen da, bai, eta badakigu amartar periodikoak zatiki bezala adierazi daitezkela. Beraz, Q edo zenbaki arrazionalen multzokoa litzateke. Eta azkenengo bat, 0,100,1,0 eta bar. Bale, konturatzen bagara ondo lasai begiratuta, amartarrak ez dira errepikatzen, bai, ezberdina dira, eta infinituraino jarraitzen dute, beraz, zenbaki arrazional bat litzateke, I multzokoa alegia. Bale, eta maitzeko, esan, zenbaki errealen zuzena erakutsiko dizuet, badakigulako zenbaki erreal guzti horiek zuzen honetan adieraz daitezkela, bai? 0a egongo litzateke zuzenaren erdian, eta eskumaldera edukiko genituzke zenbaki positiboak eta eskerraldera zenbaki negatiboak, bale. Infinituraino eta minus infinituraino. Ondo da, adibidez, 4, hor adierazita edukiko genuk eta hause zenbaki natural bat izango litzateke, bai? Edota, bai, zenbaki natural bat multzori txikienean, gero ere badakigu osoa dela eta razionala ere, bai? 3 erro -27, hause eraginda -3 litzateke, bai? Eta -3, badakigu bere multzorik txikienean, zeta multzokoa izango litzatekela. Edota -6 laurden, eraginda, badakigu zatiketa hau eginda, -1,5 izango litzatekela, beraz hemen kokatuko genuke, eta badakigu Q multzokoa dela, zatiki bat delako. 2,5, zenbaki amartarrau, hemen egongo litzateke, bai, eta amartar zehatza denez, badakigu zatiki bezala adierazi daitekela, beraz, arrazionala. Erro bi, hause 1,4 eta infinitu amartar ditu, bai, orduan, kokatzeko 1,4 gutxo gora bera, borobilduta kokatu beharko dugu, bai, zenbakia, zeren amartarrak ez dira inoiz amaitzen. Eta hause badakigu, infinitu amartar dituztenak, irrazionalak direla. Edota, pi zenbakia, 3,4 hau ere irrazionala denez ere, borobildu beharko ditugu amartarrak kokatu alizateko. Eta hause izan da guztia.
bale? Pixkatxo bat argi izateko, zenbaki errealak zeintzuk diren, eta bere baitan egiten den sailkapena.